Eiba. Eiba. Bueno, hementxe lagintxo bat. Ona, gu ibili gara hor itzaspertuan eta agian apur bat abusatuz, baina hemen geure bide lagun ezinbesteko gitarra elektrikoan Rafa Rueda. Eta zazpizokako biolinean Bingen Mendizabal. Artibaiganeko zubian besoak barandan etzandan lertxuna olezko ontzi zaharraren ezurduran. Utzi zuten usteltzen bertan zigor gizan ur gaineko hostoak ibaian barrenan doaz, doaz. Den seinale hori dutune gustukoena uste bai duturak ez doazela beti norabideen berean.
Lehendakaria deserrian. Hemen, dena zaitarrotza, errogabeko zuaitzak, oinarririk gabeko etxeak, beirazko euria, argizari usaindun loreak. Lehendakariak munstruaren sabela hartu du gordeleku deserrian. Berlinera alde egin du nazien gandik iesi, han sekula aurkituko ez dutelakoan. Kontsulego amerikar baten izena hartu du, eta orain mitinetara milaka lagun biltzen zituen gizon ziurrura. Frontera zijoazen gazteei karton hoteletik hitz egiten zien gizon bulartxua. Orain, bakar idoa trenea. Iesean galdu ditu maletak eta batedaki, behar bada herria bera ere bai. Lehendakaria Belgikako deserrian bomba ziltzaion arrebarekin gomutatu da. Haren itxura hartu dio trenean salami eskaini dio baserritar alemanari. Lehendakaria deserrian liburu bakar bat darama aldean. Plutarkoren bizitza paraleloak. Ark soilik laguntzen dio gauez, loak hartzen. Pasarte bat irakurtzen du behin eta berriz, Alejandro Handiarena. Nola lasaitu zuen inork mendera ezin zuen zaldi basati hura. Nola hitz egin zion belarrira esanez. Ez izan beldurrik. Etengabe atzetik jarraitzen dizuna, ez da zure itzala besterik. Lehendakaria pentsatu du noizbait, Alejandrok zaldiari bezala berba egingo diola bere herriari. Belarrira mintzatuko zaiola goxo-goxo. Lasaitu zaitez. Ez izan beldurrik. Atzetik doakizun hori, ez da zure itzala besterik. Gu denon itzala. Izango da ideari izeneko bertso sorta bat, eta Mikelek azalduko dizu hobeto. Baina lagun bati idatzi nizkion, lagun bati eta lagun denei, ez? Azkenean, ez da pertsona bat pentsatuta, orain hemen ez dagoen pertsona batekin pentsatuta idatzi bertsok, gero norberarenak ez dira izaten, ez?
letra jendeak berarena egiten du, eta letrak bere bizitza hartzen du. Eta azkenean ez duzu jakiten oso ondo nori zuzenean idatzi diosun. Kontua da, Aitzolara Maio hiltzenean idatzi nituen hauek, baino nahi nuen baita ere omenaldi bat egin Xabier Leteri. Bera ere etzegoen, ez? Orduan da, Aitzoli bai, baina Xabier ere bai idatzitako bertso batzu dira. Eta Izarren Hautsaren metrika bera daukate. Izarren Hautsa entzuten baduzue, lehengo ahapaldian, lehengo bertsoan, barne errima ere badauka. Baina bigarrenean, hirugarrenean da laugarrenean ez. Nonbait alpertu eintzan gure Xabierro, tekize. Lehengo bertsoa oso komplikatua da, eta hurrengoak ez hainbeste. Orduan, ni oinarritu nintzen lehengo bertxokera hortan, ez? Barne errimarekin eta bere neurri berarekin idatzi nituen bertso hauek. Bueno, ez dakit ni egokia otena zen ez dago asaltzeko, baina gogoratzen dut olako ekaineko gau batez, oheratuta honezkero jaso nituela bersoak mobilean. Eta irakurri ala benetan afektatu ninduten bersoak, ezta? Gaur alako presa baten ibili gara, ona heltzeko Bilbora, eta eguneroko presa horretan badakizue. Kontua da, bizigaren zirimbola honetan eta ziztu bizi honetan kezkak direla, lana dela, bikotea dela, familia, zeak, dirua, ezin heldu, hilebukaerara, dakagun zikinkeri guzti hori oso tarteka, desagertu iten da, erabat desagertu gure bizitzetatik. Eta okazio horiek izaten dira bizitzak zaplasteko bat emate izunean, emote utzunean ondo. Alegia adibidez, gertuko bat galtze duzunien eta haren galeraren aurrien, ez da, derrepente ez da, kezkaik, ez dirurik, ez lanan problemarik, ez bikotean, dana argitzen da, eta dana momentu bat ez behintzat, zaplastekoak irauten dagoen efektu horretan behintzat, dana argi ikustezu. Eta nik argitasun hori antzeman eban berso hauetan. Eta, hoxe, orduan afektatu ninduen asko, zentzurik onenean esan nahi dut, afektatu, eta zelan baiteko bakea, ez da, ekartze hosti. Kideari. Zer esango adizkidekutu, enaiz aldatu hainbeste, hau mundu hau argi eta hiru, onartu induto hainbestez. Eder basoen berdetasunak, eta irizubien lizunak, zoratzen haute oraindik. Bioztuaren etorkizuna, zalantzarako daukatasuna, hainurru zauden igandik. Oiko amesten jarraitzen dut, hortan jarratzen dut bizia, bere ala jartzen hauzut, etiereko aurreritziak. Etxean hildako emazteak, eskubide duinen ebazteak, arrazoi bide lausoan. Injustizia ez da gaztea, ez da zaila hori ebaztea, behatuz gure pausoa. Eskortasunago gaitzan hau begiratzen dut argira, zori gaitzak beharrean dirau, baina behin gatoz bizira.
Berdin-berdinak ditutak atxak, zuzenduko dizkit azken atxak, marketxa nahi zorionez. Enau galaraziko goiatxak, aguroa pailtzen hau mahatxak, maite mintzen aiz pertsonaz. Zure inteligentzia benaz, egiten dut gehien mira, kulturaz bizitzaz denaz, problemak deus ez balira. Egia izaten da bakuna, errealitatea zurruna eta bakana loria. Lortu nuen denok nahi duguna, zu bezalako mutilaguna ezagutzeko zoria. Zer esango adiskidekutu, enaiz aldatu hainbeste, hau mundu hau argita hiru, onartu indut honen bestez. Tralurarolalural, tralurarolalural, zituela. Eta nik pentsatu nuen sekulako galera ekologikoa izango zela hori, ez? Hain ondo ditu pekak, ondo distribuituta. Idatzi nion poema hau konbentzitzeko, eta oraingoz konbentzitu dut. Jainko txiki eta jostalari hura. Horinak marraztu zizkizun jainko hura izangura nuke. Jainko txiki eta jostalari hura, milaka puntutxo margotuz zure azalean.
Atsegin ditut zure horinak, atsegin dut kontatzea izarrak balira bezala, eta izar berri bat aurkitzea egunero, supernoa bat kausitzen duen astronomoa legez. Zure bizkarreko tokirik ezkutuenean, edo zure bularren azpian. Zeure azala neure behatzarekin ibiltzea dut gustuko, jarraitzea planeta desberdinen artean sortzen diren lerro ikusezinak. Astiro, teleskopiorik zehatzena bezala. Zu diozu, ez zaizkizula gustatzen, nahiago zenukela horinik ez izan azal zuri lauean. Baina zer egingo nukenik orduan, nora ezean dabilen itxaskizunan nintzateke gau itxian. Gogoan dut, horin bat eskatu nizula ezagutu ginen gauean. Begiaren alboan duzun hori, nahikoa nuen itaka txiki hori nire etxea bertan eraikitzeko, eta zuk eskuzabal esan zenidan. Den-denak izango dira zuretzat, guztira zenbat ditudan, asmatzen baduzu. Horinak marraztu zizkizun jainko ura izan gura nuke, jainko txiki eta jostalari ura, eta musu eman gauero zure horinei, banan-banan eta kontu handiz, desitxatx ez daitezen. Eskerrik asko etortzearren, eskerrik asko Alondigako lagunei, lagunak egin gara egun hauetan, eta benetan gutun zuriako antolatzaileei oso ondo hartu gaituzue eta mila esker. Hori da, azken egingo dugu Herrizarra. Herrizaharra da gurea. Gure hitzek badituzte milaka urte. Herrizaharra da gurea, baina badakigu elkar ondo hartzen. Lurra eta itxasoa batera doa, Horrelazioen marinel zarrak, arrantzarik ez baratzen zuan. Kimuak ernetzean orduan txe, gerturatzen arraina kostara, bietan bera idaroa. Eta herrizarra da gurea, gure berbe badituzte milaka urte. Eta herrizarra da gurea, baina badakigu elkar ondo hartzen. Luzatu da udalen hotza, kostatu bazterrak epeltzea, fruitua lotxaz itxasoroetan, odeiak azkarto azterua, lauzaumelak badoaz lehortzen. Odeiak azkartu azterua, eta badakigu elkar ondo hartzen.
nagoen lekuan geratuko naiz. Lehorra behar du itxasoak, ala norberak lagun urkoak. Eta herri zarra da gurea, gure berbek badituzte milaka urte. Oinazea ere bada gurean, baina badakigu elkar ondartzan. Hodeiak azkartoa zeruan, lau zaumelak badoaz lehortzen. Eguzki begia da zeruan, eta badakigu elkar ondo hartzen. Eskerrik asko.